Bueno, arratsaldeon, edo esan du hemen Gabon be bai dagoeneko, ez? Bederatzirak puntuan, gaur hitzordua jarri dugu, pelikula txuago bukatu dira, baina bederatziak puntuan, gaur proiektatu dugu zen, lehiaketa edo sail ofizialian, nola baita esateko proiektatu dugu zen pelikulen, egile eta parte hartzaileekin beste sola salditxo bat egiteko, aurreko egunetan modura. Pizkatxu bat beranduago, agenda kontuak eta gatik askotan zaila dalako, ez da, gentia batzia, baina, ikusten dozue, gaurko 5 pelikuletatik, 4 lagun, batu zaizkigu gaurko solasaldi honetara, eta beraz, aprobetxatuko dugu, zine bileran lekeition gustatzen zaigun hori egiteko, hau da, lekeition ikusgarri zinearetoan, pelikulak ikusi eta gero, zuzendariekin, eurekin, aurrez aurre hitz egitea gustatzen jagu, ez da, aurten zoritxarrez hori ezin dugu egin, baina ez dugu nahi bilera, guk izenean daukagun bilera hori galdu nahi, eta beraz, ikusentzulei aukera eman, ez? Egile hone hitzak entzuteko. Beraz, aurkezpenak egingo ditut, nik nire ordenean behintzate lehenengo Imanol, Gurrutxaga daukat, nigandik, pelikularen zuzendaria, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Maider Oleaga, baitza, Ikusmugak, pelikularen egilea. Eixo. Bego Bikario, Eiza pelikularen egilea. Arratsaldeon berriro, Bego. Eixo. Eta azkenik, Iñaki, bera etxe, ez pelikularen poesia fikzioa da pelikularen zuzendaritza, baina, pelikula ikusi dozuenok, entzungo zenuten bere ahotsa ezaguna, eta, off hautsa pelikulari jarri dutzena, eta baita musika ere, ez da, Iñaki? Bai, zuzendari Iñigo Quintana. Hori da, Iñigo Quintana zuzendari lanetan. Ondatxo batekin hasiko dugu, eta pixka bate ordena honetan, ondo bat eritzozue, pixka zeuen pelikula aurkezteko, jenteari pelikulari buruz hitz egiteko eskatuko dutzuet. Lehenengo nahi bauzue, zeuek aurkezpentxo bat egin, proiektuan nondik ateratzen dan, edo pelikula hau nondik ateratzen dan, eta gero bigarren ronda baten, pelikulari buruzko zehaztapenen bat, edo detaileren baten inguruan gustatuko litzaidake berbegitia gehiago, eta hori bigarren txanda baten egingo dugu, ados? Venga, Imanol, zelan aurkeztu aldugu nigandik pelikulari? Nigandik da film labur bat, 3 pertsonaian historio bat, nahiko txikia, espazio oso gutxitan gertatzen dena, eta azken finen da, eltzaroai buruz, ez? Jende helduai buruz, eta hauek inguratzen dituzten, tratuai buruz. Azken finen, pelikula hau dator, film labur hau dator, Kurosawan bibirretik, pelikulatik, eta gustatu zaiten pila bat nola hitz egitezun heriotzai buruz eta familiai buruz pelikula hortan. Eta pixkat, nahi izan nun pixkat film labur batea eratorri eta baita aspalditik burun neuken idea edo sensazio bat kontatzeko aprobetxatu. Azken finen, nigandikek lotzen duen faktore importante bat etxe kontzeptua da, eta beti hanik gustatu izan zait, ez? Gaina, oso azkar izan da, grabatu den etxe hori, grabatu dugu nire familia etxe baten, eta sensazio asko ditut eta horitzapen asko ditut etxe horretan, eta nahi izan dut pixkat, film labur baten bidez, horiek baita, berriro bizira ekarri ez. Bikain. Maider, zupe sentsazio bereziak sortzen dituzten etxeetaz asko dakizu, zure aurreko pelikularen sinopsi bat izan algo litzatik igual hori, eta kasu honetan aurkeztu oso etxeekin zerikusia daukan filme bat, ezta? Zer teilatuak eta balkoiak eta faltan bota guzen leku horiek guztizak, zure pelikulan ikusi dugu, ezta? Bai. Ikusmugak, hasi izan itxialdian. Itxialdian jarri nuen kamera leiho baten aurrian, eta zinintzen filmatzen, zeruak filmatzen, eta aurrean zegoena filmatzen, baina kamera mugitu gabe, bakarrik izten edo irekitzen, baina kamera mugitu gabe. Izan zen hasiera batean, ez zuen ezer bilatzen, akzio horrek, bakarrik nahi nuen,
gustatzen zitzaidan horregotea egunero, zeruen mugimenduak, baitere entzuten soinua, zen hiri batean bizi naiz, Gasteizen, eta soinua askaldatu zen, itxialdean zehar. Orduan pixkat hori, horren testigantza bat eukitzeko, eta baitaren niretzako oso ariketa hon bat izan zen, zen ni egunero jartzen nintzen kameraren aurrean, eta enkuadraketa hori egitea, eta entzutea eta begiratzea kameratik egiten zuen, ez dakit, lasaitasun bat bezala, oso nengoen, oso berezko keinu bat bezala, ez? Osea, hor meditazio bat bezala agian, ez? Orduan jo nintzen egunero filmatzen planoak, eta momentu baten esan nuen, bueno, ja ez dut gehiago filmatuko, eta hasi nintzen edizioan, ez? Eta pisatxo bat egiten. Baina egia da, ikusmugak deitzen da, ikusmugak ni Elbira Zipitriari ikastako hitza da, Elbira Zipitria da nire aurreko pelikularen protagonista, eta itxialdean zehar asko goratu nintzen berarekin. Zen niretzako berak ere, frankismo garaian eskola klandestino ereki zuen beretzean, eta gero ni etxe horretan bizi izan nintzen, eta asko, pareko tasun asko zeuden itxialdi horrekin, eta nire bizi izan dugun itxialdi, aurtengo itxialdiarekin, eta asko goratu nintzen berarekin, etxeaz ere asko goratu nintzen, eta hasiera batean izan zen, ideia izan zen, idatziko diote gutun filmiko bat Elbirari. Baina gero hasi nintzen, ez dakit, ideia hori aldatu zen, eta izan zen eguneroko keinu horri eustea, laguntzen zidalako egoerari eusteko, eta, gelditu zana Elbirarenaz izan zen hitza, ez? Eta baita ere zer ikusia zuelako, hori ikusmugak ikusten dituelako, ez? Denbora guztian. Erra. Bikain, Bego, ze esan zure pelikuliari buruz? Danotak iuzu Euskal Herrian animazioiari dagokionez, ez? Erreferente bazara. Eta kasu honetan, esan nuke, nahiko soil... Ez da oso zaila izatea referentea, oso laukatu baino eskarata. Esango nuke, soiltasun horretan oso mezu potentia daukon pelikulia da, ez? Pelikula hasi besterik ez da festivaletan eta mugitzen, eta korken izan du ja sari importante bat, Irlandako festival majo bada, eta horri izan du sari nagusia. Eta horre esan zuten, batez ere azpimarratu zuten, hain denbora laburrean zelan kontatu dugun gertatzen ari den kakamokordo hau, Eta nik uste hori dekola pelikulak. Oso labur eta oso harin eta berba barik joaten da gehitzen eta konparaketa hori. Eiza batez ere animalia handiak eizatzen direneko hori eta gizartea, giza eiza, ez? Horren konparaketa eta estruktura oso simplea du. Eta mezua ere oso zuzena du. Eskinen hasi horren konfinamentu garaian eta pelikula pasen urtean hasi egiten, guk egiten dugu lan talde handian. Beste lau desesperantea da. Animazio egiteko, nik 4 segundu, baina ez dut egiten egun batean. Orduen, hobe taldean, giro honean, eta gertatzen dena da, oin arte indako lanetan, nahaztu egiten genituela teknika asko eta bakotxak egiten du edo egin behar du, gure ustez, nahi duena, ez? Eta pelikula honetarako, eitzarako erabaki genuen izatea, guztiok lan egitea teknika bakar batekin, eta modu bakar batean, eta grafismo konkreto bategaz, eta kostata lortu dugu. Baina, hori deko. Jente askoren artean, batera etorri gara, eta guztiok horretara plegatu gara, norabait. Eta oso esperientzia polita izan da, oso pozgarria, gero egia esan konfinamentuak lagundu dozku ordu gehiago izan dugu morrasteko, eta konfinamentua pasetako be lagundu dozku. Hobeto pasatu dugu.
ederto. Eta, bueno, amaitzeko laugarren pelikulia, poesia fikzioa da, Iñaki, bueno, zu, ezara zuz pelikularen zuzendaritza, ez dakit pelikularen, astapenetatik, ideiaren garapenetik egon zaren, edo ez pelikulan lanian, zer kontatu aldugu, edo zuk zuri dagokizunez, zela aurkeztuko zenduke pelikula hau? Bai, bera, gu apirilean etxean itxita geundela, bai, Iñigo laguna dut, aspaldiko laguna dut, eta berarekin beti telefono sarri eritzen nintzen, eta esan zidan, nola disko duro pila zeuzkala, horiek organizatzeko, eta hainbat urtetan egindako imagin piloa zeuzkala eta likual, eta, orduan, bururatu zitzaidan, zerbait egin genezakela horiek aprobetxatuz, jak eta ezin zan zer errodatzera irten, hor dagoen horrekin ia zerbait egiten den. Eta, Arkaitzkano beti da gustatu izan zait, eta poesia konkretu horrek beti sortarazi izan dit zerbait, eta esaten, komentatu nion berari, ni egingo dut zea bat, nik justo home estudio txiki bat prestatu nuen etxean, eta esan, nahi baizu grabatuko izun nik, bialiko izu grabaketa, eta, ia zuk daukasunarekin edo, egiten duen zerbait, eta, berak zeukenarekin, eta terrazan, eta bere etxeko terrazan egin zituen hainbat grabaketekin, horrekin sortu zen, eta gero, holaxe, ondo, egia esan ondo, porque zerbait, egun horietan behintzat zerbait egiteko izan genuen, gero, hausartu nintzen musikatzera, ni naiz musikaria, justo konfinamendu garaian ere, aritu nintzen gitarra basikoko lezio batzuk eta hartzen, eta esaten porkulo, neonek egingoet, eta hausartu nintzen, eta egia esaten nabezu, gaur bertan entzun dut, eta lotxa hundirik ez dit, eman. Osea, ikusten dut, zenbatainoko limitazioa daukan konposaketak, baina esaten, hostia, saurea, tio. Eta gutxienez egin behar da zerbait, eta egindakoarekin kontentu. Arkaitzi bidali genuen, eta arkaitzi ere gustatu zitzaion, eta horrekin ere, primeran, eta gero legeition bazuek aukeratuta izan da, zesaten nahi dezu, Hollywood. Bikain. Gustako lideak igual pelikula bakoitzarei, gair maten edo zerbait alderdiren baten inguruan galdetzia, ez? Imanol, zurekin hasita, esango neuke zure pelikula, fikzio, ez? Fikziozko narrazio bada, baina da, nire iritzizoentzat, definitzen dena aktoren pelikula bat zer da, ez? Oso aktore gutxi, hitz gutxi, baina hori, ez? Aitzi, Elena eta Jose Ramon barik beste posibilitaterik ez zeukasulako aktorez profesionalak edo beste aktore batzuk edo aukeratuz gero, pelikula ez litzateke bardina izango, ez? Ze garrantzitsua dan, aktore profesional onak eukializati eta begirada bat, keinu bat ekin bakarrik, zuzendariak transmititu nahi daben hori, transmititzeko gaitasuna dukan aktorekin lan egitea, ez? Bai, guztiz. De hecho, nire aurreko film laburran ez duzteko talkan, lan egiteko aukera aukin nuen Aitziber eta Jose Ramonekin, eta bertan bai ikusi nuen, ze importantea zen, azken zinen, gidoietatik aratago ez, aktoreak egiten du lana eta aktorek gestu txiki batekin itea daukena. Eta kasu honetan, papela hauek idatzi nintuen zuzenen beraientzako, bai Jose Ramon, bai Aitziber eta bai Helenantzako, Eta hainbeste izan zen, hola zuk esatezun bezala, keinutxo batzukin, edo irudi edo aurpegi batekin, iritsi ginela gauza kontatzea alik eta dialogo gutxikin, elkarrizta asko, behintzet parte nabarmen bat, ezabatu ingenitula. Eta, ematen zuten jarraipen bat, ematen zion beste historia jarraipen luzeago bat, baina egia da, gehien bat sarrera puntu hortan, bai dela, ez? Pertsonaien gainen egoteko eta beraiekin partekatzeko une horiek. Eta esaten dizut, montaian ikusi genuen hori, eta izan zen plazer bat, azken finean baita zuzendari batentzako iruditatik kontatu aldezuna alik eta gehiago, hori da gozada bat. Eta lanketa prozesua baita, konfinamentu honen bidez nahiko zailagoa izan zen, bideoiamada bidez eta hola, baina hori, eske beraiek keinu txiki batzukin ja dialogo erdia esate zuten. Eta hori egizan eskertzekoa.
Gain. Maider, zure pelikulan aldiz ez daukagu aktorerik, zerua, teilatuak eta bestelakoak esik. Emakume baten esaldiren baten zuten da, momenturen baten, hor hausokideren batena, baina ze garrantzitsua dan baita sinema eta ikusentzunezkoa askotan konturatzen gara halako egoeretan, artxibo lan modura edo pasatu dugunaren edo garai bateko momentuaren erradiografia hori artxibatuta geratzeko, ez? Eta etorkizunean, guk aukeratu genuan pelikulia eta ikusi genunean lantaldian komentatzen genduan, ez? Urte batzuk barriro pelikula hau ikusten dugunean, ze sentsazio transmitituko deuskun, ez da? Bizi izan dugun honetaz guztiaz. Bai, eta ikusi dituzte, lagun batzuk ikusi dute filma, eta hilabete batzuk soilik pasa dira, ez dute, ostras, nintzen konturatu zenba denbora pasa izan dugun hor barruan, egin zuen eguzkia, egin zuen elurra, euria, ekaitzak, denetarik egon zan, ez? Eta baita nik ere gerora ikusita, baita ere hori ikusten dut, ez? Nola, itxialdiaren testigantza bat jasotzen dula, ez? Baina baita ere niretzako, era pertsonala, nola bizi izan nuen niretzako baita ere, da momentu baten nire bizitzen eta gizartean eta mundu mailan egontzan momentu baten testigantza, baina baita ere niretzako eguneroko hori ekartzen dit berriro, eta ez bakarrik hori ekartzen dit niretzako zinema egitearen funtsezko keinua. Askotan zinemak eta zinemagintzak industria bada edo ez, eta profesionala gea, eta hor daude gauza asko ez direla oso gustagarriak, ez? Eta askotan, gatazkan gaudela gure lanean gustatzen zaizkigu gauza askorekin, eta niretzako bueltatzea berriro funtsezko keinura dela. Zuk kamera jarri, enkuadratuta entzun, grabatu soinua, eta ikusi zer ari zaren enkuadratzen keinu hori, berreskuratzea, niretzako da kriston, zentzu batean berriro erlazioa garbitzen dut barrutin zinemarekiko, eta baita ere zinema laguntzen dit niri bizitzan egoteko beste modu batean ere. Presente egoteko momentu hortan, grabatzen aizen momentuan, eta itxialdian, denbora luzea zala, ez? Denbora beste kalitate bat hartzen zuen filmatzen ari nintzenean, ez? Enkuadraketa horian nintzenean egiten. Orduan, ez dakit, niretzako pelikula, kariño izugarria diot pelikula horregatik, ez? Testigantza duelako, baina baita ere funtsezko keinu hortar eramaten hauelako. Eta berriz, beti gogoratu behar dut, funtsezko keinu hori hor dagoela beti. Kamera bat eukita, beti aldezula mundua enkuadratu, ez? Eta zerbait kontatu. Bikain. Bego, zure pelikuliari dagokionez, edo zuen pelikuliari dagokionez aldiz, hasten da narrazio bat gisa, ez da? Aipatu animalien eiza bat, eta ikuslia pizka bat, kontatuko didate nola san hori, edo gai etnografiko bezala, edo danalakoa. Eta gero hasten da pizkanaka, ez da? Irudiza pestira oso garbizak, ikusi behar dozu, fijatu da zara ondo ikusteko aldaketa zein dan, nondik nora doan, eta bapatian hasten zara ulertzen, ez da? Nondik tiratzen dozuen, amaieran, argi ikustozun arte mesua, ez da? Ez da, alako animazio baten, zelan lantzen da hori, ez? Narrazio hori nondik hasi nora bideratu, zelan lantzen da? Gauza bat dekogunok animadoreok, por cierto, gozatzen ari nez pilo bat, Imanol Maiderren azalpenekin, ari nez, eskerrik asko, aukera izateatik. Guk, animatzen hasi baino lehen oso garbi uki behar dugu zer egin behar dugu, kriston lana da. Eta bizitza laburra da. Eta beste gauza batzuk behin beharra dago. Eta, bai. Orduen, hori da dakagun bentajia. Nolabait, esprimidu behar dugu topera, hasieratik egin duguna, eta orduan, hau, esate baterako izan zen. Batu ginen, justo, hau pelikularen arrazoia izan zen, pasaren urtean bete egin zirilako 50 urte,
Rafa Ruiz Balerdik egin zula bere kortoa, homenajea Tarzan, La cazadora inconsciente, kapitulo 1. Egin zuen, 1979an. Eta, hoxe, 50. urte hurrenean, pelikula, por cierto, YouTubeen deko zuen, homenajea Tarzan. Bere urtean eta ez zuen jarraitu. Eta orduan, bere urte hurren horretan esan genuen, guazen jarraitzen. Orduan, claro, jarraitu nahi guen eta nahi genuen eta bigarren kapitulu egin, baina berak egiten zion homenaje bat Tarzani, eta Tarzanen inguruko guztiak dira oso matxistak, kolonialistak, gainera La cazadora inconsciente, Jane, tiro bat botatzen, eta orduan, kristo bat dago, montatzen du oianean animalia guztiak desbandadan eta hola. Eta Tarzanek joan behar dau salbatzera, klaro. Orduan esan genuen, bigarren kapitula 50 urte beranduago izan behar da, gaur egungo paradigmatatik, ez? Miratuta. Orduan esan genuen, Eiza Afrikan, berehala zitzaigun errege oia, por ejemplo, elefantearen kontuak, gauza asko urten ziren, eta esan genuen, gaur egungo benetako eiza da, zelan gabiltzan guztiok bildurrez, ez? Herrialde pobreen jentia eta gerratan ibiltzen den jentia kriston bildurragaz. Eta egoera horretan bizi eskarenok hori gertatzeko bildurrez bizi gara. Orduan, hau da, beti bildurrez eta animaliak izatzen dituzten bezala horretan, egoera... Orduan esan genuen, guazen egiten joku hori. Eta irudi guztiak dauz hartuta YouTubetik. Irudi guztiak dira irudi realak, hartu genituenak, eiza estenak, animalien estenak, jentea manifetan, polizian aurrean, pateratan, arresiak eta gainditu nahiean, topatu ditugu gauza ikaragarriak, eta gero marraztu bitartean ere oso gogorra da, zen dokumento benetako dira, hor marrazten ari zarena jende benetakoa da, eta benetako segunduak beren bizitzan bizi izandakoak, ez? Orduan, hasieratik bagenuen ja pelikula eginda, irudi realetan. Eta egin izan da rotoskopia deitzen den teknika bat, eta basikamente da, kalkatzea interesatzen zaizuna fotograma bakoitzetik. Eta hori zen da, simplea. Erantzun deuzta zuena, teknikari buruz baneukan, rotoskopia da, ez da, ikusten da, hor irudi errealoiek atzian badagozela, eta oso ondo landuta. Eta Iñaki, zuen pelikulan, Arkaitz Kanoren poema bat, gidoi bat egiten dozuenean, fikzio bat egiteko, lekuak aldatu aldituzu, pixkat aktoreak aldatu aldituzu, baina pelikularen muina eta ezurdura bat da, ez da, historia antzeko izango da, aldiz, poema bat hartu eta poema horren gainetik, irudiak sartu eta poema hori ilustratzean, 1000 edo, ez da gizema, 11.000 pelikula sortu aldira, ez? Eta ze garrantzitsua da, irudi egokiak aurkeratzea, ez bakarrik poema laguntzeko, edo poema ilustratzeko baizik, eta poemari beste irakurketa batzuk, poematik aratago doan, gogo eta eragiteko, ez? Eta iruditzen jat, zuen lanian hori oso ondo lortu dozuela. Hori gure bildurretako bazan, ez genuen ilustratu esaten duen ura erakutsi, baina esatizut kriston limitazioa zauzkan inigok alde horretatik, eta geneukanakin egiteko, nik ez dakit, poema hortan etxipena hitza bi aldiz aipatzen da, bakardadeari buruzkoa da, ez, denboraren joana eta galerarena, ez, eta orduan, nik uste hori islatuko zuen atmosfera bat edo lortzea zala helburua,
eta orduan, bueno, bere neskalagunarekin, Marianekin egindako irudi batzukin eta, nik uste, hainbat, detailetxo batzukin eta, bueno, esanai hori edo, bueno, esanaietako bat zuk diozun bezala, ze poemak berak ere, bakoitzari igual, zerbait diferentea sortaraziko digu, ezta? Baina, bueno, nik uste gutxi gora bera hor hildo horretan doala, eta ez dakit, bueno, alde batetik nik uste lortu zula inigok. Bikain. Eta, bueno, ja, denpori aurrera doia, izten joateko, labur-laburrez badabe, eskatuko ditzuet, bueno, egoera berri honetan sortu behar izan dugun zinemaldi berezi edo ezberdin honen buruzko gogoetatxo bat. Ez gure zinemaldiari, bezik eta orokorrean, ez? Azkan, asteotan, hilabeteotan ikusi dugu, online edo sarean egindako jaialdiak egin behar direla, ez dakigu aurrera begira ze gertatuko den, gure helburua zalantza gabe hurrengo urtean berriro zine bilera eta biltzea da, baina sortzaile modura, zelan ikusten duzu hau, labur badabe, bueno, bide berri hau ireki zaiguna. Nik azken aldin ikusi dut hori, jaialdi askok indutela pausua online plataformata luzatzeko ez. Nire egizan, bueno, irutzi zait, aukera oso on badala, pertsona juntatze gaituzten bezala, ikuslea eta zuzendaria juntatzeko, eta azken finen, hori, obra bere ikuslekin juntatzeko, eta aukera gehiago zabaltzen ditu bezala xe baita, irutzi zait, beste batzuk galtzen ditula. Zen adibidez, estreno bat neuken pentsatuta, Lazkaoko zinenitia, bueno, jake Lazkaon grabatu zen, nire herrin eta abar, neuken gogoa hori denak pixkat, herrin goxotasun hori sentitzeko, ez denak lehenengo aldiz ikusteko, eta, bueno, olako plataforma edo olako aukerakin, aldi beren, behai aukera ematen dien bezala eozein tokitatik ikusteko, hori, nahi ematen dit pena hori ez diskutatzea momentuko goxotasun hori eta momentuko espontanidade. Baina, bueno, esan dakoa aukera berriak ematen ditu, eta, bueno, momentu batzutan, hola tokatzen dira gozak. Bai, niretzako, bueno, goera dagoen moduan erantzun bat da, hau, ez? Geldirik ez egoteko eta pertsiana itxita, ez? Erantzun bat da, aurrera egiteko, daukagunarekin nola egin dira zaiokegun honi aurre, ez? Baina la ere ni faltan botatzen dut bilera hori, ez? Oso gustura nago hemen zuekin hitz egiten, baina nik gertutasun hori, jendearen gertutasuna, aurpegiak, gorputzak horregotea eta pantaila handian ikustea filma, oza, nik ez dut pelikula pantaila handian ikusi. Eta proiektorea daukat, baina berdin zait, oza, ez da etxetik atera eta hor komunitatea, zinemak duen komunitate gauza hori gauzatzea, ez? Orduan, bueno, hau niretzako da behin-behineko gauza bat, eta oso ondo dago, zeukera ematen du jendeari eta guri bebai, pelikulak erakusteko eta jendeari ikusteko, baina etzako behin-behineko gauza hori izan behar du. Osea, gero berriro bueltatu behar gara zinemaldietan. Bai, mesedez. Bueltatu behar gara. Eta poteroa. Bai, ez da berdin, ez da kazer ikusirik. Hori guztu hartuko genituzke zurito batzuk. Hori da. Bai, a ber, egokitu beharra dago eta egokitzen zarenean superviventziaren seinalea, ez? Nik uste dut ondo dauela, behintzat egiten ari dira gauza, eta alde horretatik, zorionak guztioi mantentzen dugulako umorea eta gogoa, eta baina datorren urtean presentzial, alba dugu eta oso presentzial, eta gero zurito batzuk. Bai, eta gainera, gehitu nahiko nioke badakit baita ere zinemaldietarako zezaila den olako gauza bat antolatzea online, ez, programazioarekin, aukerekin, oso zaila dela, berez, baita ere hori zorionak, Begoñak esaten duen moduan, ez, erraza ez da, eta bueno. Nik zuritoen azaparte esango nuke, ni lehenengo aldiz legeitiora gunetzan nik uste 2000 urtean aurkeztu nula lantxo bat, eta ze afari eman ziguten, osea, oandikan gogoan da, baina tipo boda, osea, esaten, osea, zineko kontua, esto renta, baina esango luketen bezala, ez? Baina gerora ja luntxa, kategoriz pixka geisten juntzan, ez? Eta ja, zesango izu, nik, ja, etzan gauza bera, ja, zurito, ja, baina, bueno, eta oain berriz, zoritxarrez hori, baina, bide bat
hau dan aprobetxatuz, nik orain ere, nahiko nuke aldarri bat, gure herri honetako kultur arduradunei, mesedez, osea, ez gehala hemen inor ustet ez da hola 14 pagekin, inork ez daukala bere soldata fijoa, eta zaila dala izatea realizatzaile, izatea aktore, izatea teknikari, izatea edozer gauza. Eta, ostalaritza garrantzi handia dauka, nik kontuatzen naiz, lagundu beharra da gauza denei, baina, kultura ez dezagun alde batera utzi, eta me cago en la puta, hor indar pixkatin behar deu, eta aprobetxatuz, hoxe. Eskerrik asko. Bai, izteko, gure aldetik zirareko antolatzaile lantaldearen izenian, hori, ez? Gure alegina hori da, Maiderrek esan da bena, ez? Behin alako kontuetan persiana izten bada, bakizu berriro iztia zelako zaila dan, ez da? Eta beraz, Iñakik esan da benarekin lotuta, ez? Aria ez da eten, eta ekoizleoi, zuzendarioi, sortzaileoi gure, ez? Leioa ireki, aukera hori eukitzen jarraitzeko, eta argi eukitalen esan duan moura, baldintzak ala albidetzen bada bintzat, urrengo urtean, ez dakit afari potolo edo luntxe xumeago batekin, baina lekitxo bintzat, biltzeko aukera. Taperrakin junkin, tezke. Ni gauza goxua egitei. A ber, bokatak bebai ondo daude. Bokata gaztientzako, ez. Kompainia ona da, importantea hemen. Hori bai. Azkanean hori da, ez? Biltzia, eta, ia aretuan batu algarin, eta pantailan dizan bazuen pelikuletaz gozatzeko aukera daukagun. Beraz, ez, mila esker benetan, gozada bat izan da, placer bat izan da zuekin momentu hau partekatzia. Gainera, ondo dago hau gordeta geratzen dalako, ez da? Hau artxiboan geratuko zaigu, eta, gogoratuko dugu, ez da? Aurrera gobe bai. Eta, esan dagoa, zuen pelikulak ikusteko aukera, gaur proiektzioa egin da, baina gaueko 12 arte oraindik, zinebilera.eus webgun horretan sartzen da norok, erregistro labur bat egin da, 5 pelikulak, gaurko 5 pelikulak ikusteko aukera badauka, beraz, eta aprobetxatu nahi bau, edo lagun eta familikoen eta ingurukoen artean zabaldu nahi bau zue, gogoratu hori, eta baita EITB publikoaren saria banatzeko jentearen boskak hartuko dira kontutan, beraz, pelikulak ikusi eta gustokoenak boskatu. Besterik ez, eskerrik asko benetan, berriro, eta esan dakua, ia aurrerago, elkar ikusteko eta elkar biltzeko eta batzeko aukera hori daukagu. Eskerrik asko. Bai. Esker. Agur terdi. Urrengo batera arte. Aio. Venga, animo, guztio. Animo, bai. Agur. Gora bihotzak. Gora. Agur.